16. mendetik aurrera, Ameriketarako bidaiek gauza asko eraman eta ekarri zituzten. Atlantikoaren zeharkaldiak 40 egun inguru irauten zuen, kuarentena bat. Beraz, gaixotasun asko lehorreratu baino lehen desagertzen ziren. Baina navigazio teknika berriekin lurrunontziak asmatu zirenean, bidaiak azkarragoak ziren. Eta horrek aukera eman zien bizkarroi askori Atlantikoko zeharkaldia gainditzeko. 19. mendean, Europara filoxera iritsi zen, eta mahastien historia zeharo aldatu zuen. Filoxera 1865ean sartu zen Europan, eta 1878ean Iberiar penentsulan. 30 urtean, ia Europako mahasti guztiak suntxitu zituen. Ezer egin izan ez bagenu, gure arbasoek ezer egin izan ez balute, litekeena zen ardoaren sektorea gaur egun ezagutzen dugun bezala desagertu izana. Ikerketa eta garapen harrigarriak egin zituzten. Gaur egun sekulakoak iruditzen zaizkigu, ez baitzegoen ez internet ez telefono mugikorrik. Atera zuten ondorioa, filoxerari aurre egiteko modua txertatzea zela. Injerto era la forma de resolver la filoxera. Txertoaren ideia sinplea da. Bi landare fisikoki elkartzea eta bakar bat balitz bezala landatzea. Hemen ikusten ditugun landareak bi ale dira bakar batean elkartuta. Aireko zatia ardoaren mahatxondoa da, eta bekoa berriz mahatxondo amerikarra. Zergatik, ba, filoxera Ameriketatik etorri zelako, eta han bitis batzuekin bizi zelako, hemengo bitis viniferaren lehengusuak esan dezagon. Filoxerarekiko erresistenteak ziren. Gaur egun, munduan azten den mahasti guztia, mahatxondo amerikarraren gainean txertatuta dago, filoxerak ez diolako mahasti horri eragiten. Xirmendu bat landatuz gero, hau da edozein zurtoin zati, sustraiak aterako bitu lurperatutako muturrean, eta hostoak aireko zatian. Landarea txerto batetik ere azten da, baina bi zatiz osatuta dagoenez, ondo azteko aukera txikiagoa izango du. Kontuan izan behar da txertoa landarearentzat ebakuntza bat dela, eta prozesu delikatua dela. Prozesu hori ari bidea ikertzen Nafarroako Unibertsitate Publikoa, Bitis Navarra Mintegia eta Bitikultura Biba Enpresa, Bitfood izeneko proiektu batean. Hay una forma de injertar de plantas. Bada txerto mota bat landareak ekoizteko gutxi gora bera azken 3 hamarkadetan erabili izan dena. Omega txertoa da eta kondizio jakin batzuk betetzen direnean oso ondo funtzionatzen du. Baina ikusi nahi dugu ea hori hobetu daiteken beste txertaketa eredu batzuk zientifikoki aztertuta. Zientifiko no de otros modelos de injertado. Mundu mailan gehien erabiltzen den txertoa omega txertoa da, eta txerto mota horrekin kalitate honeko landareak sortzen dira, baina kalitate txarreko landareak ere bai, tailerrean txertoa garatzeko moduaren arabera. Gu egiten ere garena da, landarek duten mekanismo batekin probestea. Orduan, landaren eunak gai dira elkarrekin edo lotzeko eta olako obiak egiteko sabiaren izuria baimentzeko. Orduan, ongi egin behar duguna da, kanbiuma, xilema eta floemaren artean dagoen eunak, elkarren ondoan jartzea. Hauek dira kanbiumaren zelulak mikroskopioan ikusita. Kasu honetan, odien sekzioa zabala da eta beraz, izerdia ondo ibiliko da landarean zehar. Hain zuzen, txertoa ondo egin den seinale. Gu, ikerketa taldean, hiru ildo lantzen ari gara mintegiko landareen kalitatea modu objektiboan ebaluatzen saiatzeko. Horietako bat, ebaluazio anatomikoa da, landarearen konexioarena,
txertoaren kailua nola garatu den. Por otro lado, bestalde, landareen hidraulikarekin lotutako alderdi bat ikertzen ari gara. Nahiko alderdi berria da txertoen esparruan. Orain arte ez baita horrelakorik egin mahatxondoekin. Ura sartzen diegu landarei eta neurtzen dugu txertuaren guneak ura igarotzeari dion erresistibitatea. Eroakortasun hidraulikoa zenbat eta handiagoa izan, orduan eta hobeak dira alde baten eta bestearen arteko konexioak. Bestalde, landarearen erresistentzia mekanikoa aztertzen dugu. Gaur egun, omega txertoa ohikoena da, baina proiektu honetan beste aukera asko probatzen ari dira. Mahastiak nola funtzionatzen ari diren ikusita, galdera bat egin diogu geure buruari, aber hori, modu hori, gauzak egiteko modu hori, oberena den. Mintegian probatzen dituzte UB txertoa, arraildura txertoa, txerto ingelesa, eta Jupiterren tximista txertoa. Beraz, aldaera batzuk jarriko ditugu, 6-8 txertaketa mota. Ezagutzaz eta kontzientziaz, lotura baskular horietatik mahatsaren garapenerako egokienak zein diren ikusteko. Optimas para el desarrollo del labi. Bada moda bat orain, gure aitona monek erabiltzen zituzten txertoak erabiltzeko joera, biodinamikoek sortua. Nik ez dakit nostalgia kontu bat den edo zerbait erreala. Un tema real. Badu alde geometrikoa, ze dena bere lekuan jarri behar delako, hori bai, alde horretatik bai, baina fisiologiak, landarearen fisiologiak garrantzia handia du. Ze hori, nola garatzen diren zelula horiek baldintzatzen duen zelako portaera izango den gero. Ezin dira emaitzak eman, epe luzerako saiakerak baitira. Oraintxe, landareak landan daude, iaz txertatutako txertomota desberdinekin. Emaitzak ikusi behar dira, landare horiek landan nola doazen ikusi behar da, nola evoluzionatzen duten. Hala ere, baditugu zantzu batzuk jakiteko, zer txertomotak ematen dituzten, kalitate handiagoko landareak edo luzeago bizi direnak. Gure aitona amonek zeukaten ezagutza gure eremu geografikoa zen. Nafarroan, duela 2000 urtetik onakoa, erromatarrek mahastiak jarri zituztelako. 2000 urte ezagutza sortzen, saiakera eta erroraren bidez oso oparoak dira. Batzuetan, haiek ez zekiten hori nola adierazi, baina bazekiten nola gauzatu. Proiektu honen helburu batzen da, zientifikoki ulertzea nola funtzionatu duen ainondo. Orain ikusi ditugun mahasti horiek 100 urte dituztelako eta mahasti batek 100 urte baditu gauzak ondo egin direlako da.